Horrela gelditu zen Eibar gerra zibilean bonbardatu ondoren. 1937ko apirilaren 25ean, hegazkin italiarrek txiki eginda eta zutan laga zuten Eibarko aldezarra. Eraikin batzuk bakarrik gelditu ziren zutik, tartean San Andres eliza. 2 egun lehenago biztanle gehienak ebakuatu egin zituzten, baina hala ere 74 pertsona hil ziren. Argazki honetan ikus dezakegu moduan, dau kriston zulua eta hemen zeuan babesleku bat. Bomba batek jo zuen hemen, sartu zan barruruntz eta barruan zegoenian lehartu izan bertan. Han lagun mordua zeuden babestuta eta hauetako 70 lagun bertan hil ziren. Jesus Gutierrez historialariaren ustez, Eibar bonbardatzea krudelkeria handia izan zen, ez baitzegoen horren beharrik. Frankok eta bere aliatu italiarrek Eibar Errepublika zalea zigortu nahi izan zuten. Ezin dugu ahaztu gainera nola 7 hilabetetan egon ziren hemen geldituta frontean eta eurek nahi zutena esan, ahalik eta bizkorren, baina batipat, zeozer oso gogorra jota zua sartzea Eibarren, ezta? Duela gutxi ezagutu diren irudi hauek balio historiko handia daukate. Testigantza gogor bezain jakingarria.